heldu nintzen atzo saiora koitxin eta patron irrati aspaldiko partez, eta iziren hor nerabeak goitxin, nerabeak beti. 180 ez dakizen batek, ez dakizen bat gurasok ez dutela lortzen konektatze beraien nerabekin. Ez dakitela nola sartua, sertzen direla, etengabe daudela serre itxin. Ez dakitela ditzongi beraiek ere nola jokatu edo, claro, guain arte aur zirenak, goen nerabe eta galdu daudela gurasok ez, eta hortaz ari ziren solasen. Bai, egia da, guraso askori ahazten zaigula gueren nerabe izan ginela. Ez, azkenin nerabeak ulertzeko klabea dela, erraten dutenari kasurik ez egin, eta leer entre líneas, erderaz erraten dena, ez? Askotan beraik erraten duten hori zuzenean interpretatzen hasten bane mazara, haserretzen zara, desesperatzen zara, triste jartzen zara, ez duzu ulertzen, ez? Zure txikia hainbertzen maite zintxun, hainbertzen admiratzen zintxun txiki horrek, nola bapaten ja, begitzen dizu nola nazka horpegiakin, Zatezu, ai ama, noiz pasatu da hau, ez? Ekainan hain jatorra zen, moina zera DBH-en, iraian 5 gaude eta ja aldatu diate, ez? Eta askotan eske ez dute aldatu. Zure txikia hor dago, zure nerabea hor dago, minon ez garenak aldatu garagu. Ez garenak konturatzen, igual ez dugula beraiek erraten dutena hitzez hitz ulertu behar. Guri aurreko batin pasazitzaigun, ez? Aurreko elkartu ginen Palestinako manifestegon, Palestina aldeko manifestegon hemen duen ezteben, eta nire alabak errantzian, ama, bihar ez etorri, ze lotxa. Eta nea zeran galditu nintzen pixkot, nola, a ber, ez? Nola ez etorri, haizu, ni joan nahi dut, eta lotxa, mutu deusin behar. Baina, bueno, gero solastu ginen eta bueltan gani. Eta justu manifara hietu eta galtu nintzen 2 lagunekin eta irriz lehertuak zeuden. Badakizu zer handian ere semik, ez etortzeko. Nire alabak ere. Karo, azkenen egia da. Beraiek erraten digutelekan ama ez etorri ze lotxa, zuk hartzen baduzu modu pertsonalean da, zuk ze uste duzu. Zu nortzara nire agintzeko. Mien pentsatzen baduzu, eta lerro artean irakurtzen baduzu pixkoa da, ama, niri lagunekin nago, lagunen aintzinen ongi gelditzea, beraien parte izatean, eta oso importantea da, mesedez ez egin deus arrarorik nire lagunen aintzinen lotxa emango diana. Ez? Mesedez ama izan del monton erraten dena, ama jokatu berze guraso guziak bezala, nahiko lan badut nik nire lagunen artean nik kokatzen eta neleku hartzen. Orduan, ez desberdina den, beraiek erranduten esaldi hori modu literal batean hartu, edo ulertu ez, pauso bat atzera egin, eta erran, zer erran nahi zian nire honekin. Eta pauso bat atzera egiten bali madugu, eta ulertzen badugu egiten, erran nahi digun hori, empatizatzen dugu beraiekin. Eta empatizatzen dugun momentuan, beraiek ereia, beraien alerta eta beraien haserre guziak jaisten dituzte. Ze, karo, berak erraten direka, ama, ez etorri, ze lotxa, ni. Atakean jartzen banaiz, zuk ze uste duzu, ni, zura ama eta nola eman barrezu lotxa amak, orduan bera ere jartzen da modu atake, eta orduan berak errango dit bertze zerbait itxusia, eta nik kontesten baldin badiot, azken sartzen gara gatazka baten, ez dula inora eramaten, pero eramaten gaitu 180 hortara, ez? Desesperaziora, eta ez dugula ulertzen zer pasatu den. Horren parte ez itxema dugu pauso bat atzera, eta erran, a ber, zer erran nahi dit niri lotxa dula erraten dianik. Bale, karo, gaixuan eko lan, laugarren DBH-en dago, bigarren DBH-en dago, bere lagun guztiak daude ez dakitze fasetan, eta bera horrezin kokatu dago. Eta orduan, ez diot deus erran beharrik hori ez erran, hori erraten baldin badiogu, okerrago da, orduan guainikan atakatu goa sentitzen da. Baina ulertzen duzu momentuan, ja zure energia aldatzen da. Eta orduan zure erantzunare desberdina da. Eta orduan igual, erran beharri mizu, ze uste duzu, erratan nahi duzu, ai politia, pues joan beharriz, niretzat ere importantea da, eta joan hon. Nio, lasai egon, naizela jarriko pankartan. Ez, lasai egon, modu diskretu batean jontziko naizela. Ez, orduan berak erraten duen, ama petarda bada, pinon ulertzen du. Orduan, oso importantea dena da beti, ez interpretatzea lehenbiziko erraten diguten hori, eta ez hartzea modu pertsonalean. Nerabeak ez diguten modu pertsonalean erraten. Nahiko lan badute beraien bizitzan ematen ari diren aldaketa horiek denak kudeatzen. Gainera gu ere egoteko beraiek epaitzen edo beraiek geizki sentiarazten. Orduan, nahiko lan, guraso bezala aldaketa hori ematen, nahiko lan beraien gorputzean eta sozialki ematen diren aldaketa horiekin denakin. Orduan, gauza bat bakarrik gelditu behar bali zaizu, ez erantzun momentuan. Mina ematen badizu zerbaitek, iso
eta pentsatu. Dola lortuko duzu perspektiba hartu, eta egoera bertzen modu oso desberdin batean ikusten.